gu ez gara marketing produktuak, gu ez gara partido baten estolderietan aritutako jendea. Guk eskubideak gauzatu ahal izateko beharrezkoak izan diren herri ekimenetatik sortutako jendeak gara. Eta horregatik arro esan daitezke, guk errepresentatzen dugula gizarte heldu batek duena gauzak lortu ahal izateko. Zekoen kontua ez da bakarrik aldarrikatzea ez dakindora eskatuz. Madrilera joango garela, geurea defendatzen, geurea eskatuz edo, bai, badakigu defendatzen. Baina gauza defendatzen eta arrasatu ezalako batean, herri baten ondo jakiten da, gauza defendatzearen egin behar dena da borrokatu horretarako. Zentzu propositibo baten. Lehenko gunean, irakurri nuen guztiok ezagutuko duzuen gutxio bera oso testu eder bat John Maia bertsolariak eginda. Non, berak lotu egiten zuen, oso modu polit baten, lotu egiten zuen berarentzat zer suposatu egin zuen euskararen berreskugarapena, nola hori herri borrokarekin batera zegoen lotuta, eta nola borroka horietan egindako akatzak konpontzearen bere burua egitu behar izan zion, nola bakegintzan aritzeko zenolako neurriak hartu behar ziren.